Maiteren sabela biribiltzen zioan neurrian, Bernardoren bizitak urritzen joan ziren. Nahiago zuen egunak igerikitan pasatzea Maiteren barruan zuen piztina hartan. Asuntoa zen nola irtengo zen eta noiz, denbora oso luze egiten baizitzaidan. Eta galdera horiek Potixak bakarrik erantzun zitzakeen. Potixa, aurra noiz etorriko da? Potixak ez entzun egin zuen. Etxeko txarrijan hartu eta plastikozko poltsa batean sartu zuen. 3 bider galdetu behar esan nion. Ez aldizu amak esan, erantzun zidan berak. Esan zer? Aurrak nola etortzen diren eta hori guztia? Ez. Potixak egunek etzua zuen, presaka zebilen. Aurrak atea jotzen du, kaskas. Ireki izazu atea, esaten du. Eta amak izterra arteko atea zabaltzen dio eta aurrak kanpora irristatzen da. Ni harrituta geratu nintzen, zeren esan zidatenez, jaio behar dutenak arrainak bezala egon ohi dira amaren sabelean. Baina atea zabalduz gero, urak aterako dira, bai horixe, eta Potixak harrituta begiratu ziren. Ez dakit zergatik, amaren ainhoa txikien atera zaigu bereziena bururatu zitzaidan. Eta ez badu irten nahi, bat-batean Bernardo ez, ala inoiz agertuko bururatu zitzaidan. Orduan denon artean aterako dugu, erantzun zidan amak, Potixa eta bion arteko elkarrizketa moztuz. Ama azken asteetan zeharo aldatuta zegoen, soineko loreduna zeukan eta kantari zebilen etxean. Potixari salda eskaini zion eta niri haragi egozi puska bat. Nik Potixarekin bakarrik egon nahi nuen, galdera garrantzitsuena egin behar niolako. Potixa, noiz etorriko da aurra?